Kaixo, lehen aipatu dan bezala, orain Josu Reparazekin haude, ikastolen elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, Jul sariaren inguruan hitz egitera zatoz, ezta? Ja, kainaren lauean, okerez banago sari banaketa izan zela. Eta, bueno, zertan datza hau kontatu guzu pixka bat. Bueno, Jul literatur lehiaketa hau, sari hau, da orain dela 27 urte ikastolen elkartean sortu zen ideia bat. Ideia honen bitartez, gure lehenengo helburua zen jakina ikasleek irakurzaletasuneko gogo hori izatea, sustatzea irakurketaren atzean dauden onurak, bereziki disfrutatzea irakurtzearekin, konektatzea ere beste mundu posible batzuekin, eta horrela sortzen da ideia, ez? Hau da egitasmo zehaz bat, baina atzetik lan handia daukana bereziki hori, ez? Ikasleak motibatzen irakur dezaten, beraien gustoko liburuak aurkitzen, lehenengo hori, ez? Laburpen tentagarriak egiten, beraiek irakur dezaten, eta horrela sortzen da egitasmo hau. Egitasmoa sortzen da Nafarroako ikastolen elkartean, baina esan dezakegu dela hori, ez? Euskal Herri mailako egitasmo bat bilakatu den proiektu bat. Bertan parte hartzen dutelako, bai Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta iparraldeko eta Nafarroako noski ikasle asko, urtero eta urtero milaka ikasle parte hartzen dute, hori ez, irakurzaletasuna sustatzeko programa honetan, eta baita ere bozka egiten den egunean. Eta programa hau nola antolatzen da? Ez dakit, ikastolen bidez klasean egiten dituzten ilustrazioak eta idatziak, edo bakoitzak bere kabu? Bueno, hemen urtean zehar nietik badago taldetxo bat, sustatzen ditu jarduera desberdinak irakurzaletasuna sustatzeko urtean zehar. Hor planteatzen dira, oso jarduera erakargarriak ikasleentzat. Horan irakasleak dira nolabait hau bideratzen dutenak, sustatzen dutenak. Helburua da ikasleak literaturarekin kontaktuan jartzea, beraien gustoko liburuak eta jarduera atseginak planteatzea. Eta baita ere ilustrazioaren mundua ezagutzea eta azkenean lortu nahi duguna da hori, ez? Ikasleak irakurtzea. Eta nahi duguna da baita ere, beraiek gustokoen izan dituzten bai idazleak, liburuak eta ilustratzaileak aukeratzea. Eta hori da zuzen ere Jul egitasmoaren bukaera, ez? Hor bukatzen da prozesua urtean zehar egindakoa. Aukeraketa horretan ikasleek modu demokratikoan beraien bozka ematen dute. Zein den urtean zehar irakurri landu duten liburuen artean, eta izan daiteke bai etxean irakurria, bai ikaslan irakurria zein izan den beraien gustokoena. Eta hortik ateratzen dira, Jul sarituak diren bai idazleak eta bai ilustratzaileak. Eta izena nondik dator da J-U-U, osea bi U eta L. Begira, Jul da liburu baten izena, liburu hau sortu zuten bi pertsonen artean, alde batetik dago idazlea Gregi de Meyer, eta gero dago baita ere liburu horren inguruan nolabaiteko ilustrazioak eta eskulturak egin zituen Coer van der Meletzen ilustratzailea eta artista. Liburu hau ikastolen elkarteak oso kutxuna du, orain dela urte asko erabaki zuen liburu hau euskarara itzultzea, eta gaiak benetan hunkitu ginduen, ez? Da jazarpenaren inguruko liburu bat, egian orain oso ohikoa da hitz egitea jazarpenaz eta dauden jazarpenaren kontrako programetaz, baina momentu honetan hau etzen ainarrunta. Orduan ikusi genuen liburu honek zeukala hori, ez? Uniberso horretan murgiltzeko aukera, ez? Da ikusteko zein gogorra den pertsona batek bere ezaugarri fisiko batzuengatik, kasu honetan hilek izkurra eta gorri-gorria duelako, bizitzea beste gelako kideen etengabeko burla, mespretsua, iraina, biolentzia, ez? Eta liburuak murgiltzen gaitu mundu horretan, eta hori da helburua literaturaren baita ere, ez? Jendea sartzea historia batzuetan, eta nolabait ere konektatzea pertsona horrek bizi duenarekin. Eta liburuak badauka bukaeran itxaropen mezu bat, dagoelako pertsona bat benetan hori ez, laguntzen duena pertsona hau egoera horretatik, eta ja dagoenean nolabait erabat
ondoratuta pertsona horrek lagundu egiten dio ateratzen egoera horretatik. Orduan, horregatik erabaki genuen liburu honetan biltzen delako bai literatura eta bai artea, eskultura eta eskultura horiek gero ilustrazio bilakatu ziren, eta hortik sortu zen gure ideia, ez? Liburuak unkitu gintuelako, erabat unkitu zuelako gure bihotza, eta baita ere biltzen zirelako bi elementuak. Eta hortutik aurrera, egitasmo honek hori du izena, Jul sariak. Eta sari honen barruan ez dakit kategoria ezberdinak dauden, adibidez, ikasleak ez dira izango berdinak, ez dakit, LH-ko bat, DBH-ko baten aurka lehiatzen delako, ez? Hori da, bai, literatur lehiaketa honek oso kontutan dauka ikasleen adina, oso desberdinak direlako liburuak adin horien arabera. Kategoriak dira haur hezkuntzako 3 urte, 5 urte bitartekoa, hori da kategoria bat. Lehen hezkuntzan egiten dira 3 kategoria, zikloaren arabera, bat, bi, bat, 3, 4 da beste bat, eta 5, 6 beste bat. Eta gero dago DBH-ko kategoria 4 ikasmailak sartzen direna. Eta horretaz aparte badago kategoria zabal bat, hartzen dituena kontutan guztiak, eta hori da ilustratzaileena. Ordan noski ikasleak, hori ez, bere adinari, bere etapari, bere garapenari dagokion liburuen artean aukeratzen du. Horregatik, nik uste dut oso galdera pertinentea dela, dago osongi banatuta pertsonaren adinaren eta interesen da garapenaren arabera. Eta gero balorazioa nola egiten da, zer da baloratzen dena? Bueno, balorazioa oso librea eta subjektiboa da, ze azkenean, irakurketa guztiak egin ondoren, ikasleak, apirila aldera, normalean baliatzen dugu, hori ez, haur eta gazte literaturaren nazioarteko eguna, baliatzen dugu inguru hori bozkak egiteko. Ordan hori ikasleak, modu demokratikoan, joaten dira, txikitxona joaten dira, beraien bozkarekin urna batetara, eta hor sartzen dute zein izan den beraien gustokoena izan den liburua. Helduagoak egiten dute ja modu digitalean, ez? Ordan modu horretan, ez, norberaren gustokoena izan den liburu eta ilustratzailea kontutan hartuta ateratzen dira Jul sarituak diren idazleak eta ilustratzaileak. Eta zein da saria, zer da irabazten dena? Bueno, saria hasiera-hasieratik izan da artelan bat, gehienetan izan dira Nafarroako artistek espreski Jul ekitaldi horretarako sortzen duten artelan bat, beti izan dira, hori ez, egon da denetik ez, artearen espresio ezberdinak egon dira margoak, aurtengoa bezala, egon dira serigrafiak, egon dira eskulturak, eta hor artista bakoitzak konektatu du alde batetik edo bai Julen liburuaren izakerarekin, Julen izenarekin konektatu dute literaturarekin, eta hortik sortu dute, hori ez, oroigarri bat, nolabait, Jul saritua izan zenaren, hori ez, adierazle bezala geratzen dena historiarako. Aurtengo edizioan, artista nafar batek egin du lana, da Alicia Irigoyen, Zudairekoa, Bilbon bizi dena. Honek natura izugarri maite du, bereziki Urbasako paisaiak, eta aurten egin duena izan da hori, olio bat, tipul paper gainean. Egin dituen sari guztiak denak dira erabat ezberdinak, oso persona minuziosoa da eta bere ariketa guztiak dira maitasun ariketa bat, eta enkargoa egin genion dela urte bat, eta urte horretan zehar paisaia aldakorra den bezala, bere obrak ere aldatu egin dira, eta baditugu udaberriko obrak, udakoak, udazkenekoak eta negukoak, ez? Orduan paisaia ere eta natura da baita ere, hori ez, literaturaren eszenatoki bat, da babesleku bat, eta horregatik iruditu zaigu aurten, pasatu gara obra abstraktuetatik askotan, aurtengoa da obra erabat realista, ez bakarrik realista, hiperrealista, eta konektatzen gaitu, hori ez, gure naturaren izaera horrekin. Eta sari bakoitza orduan da obra ezberdin bat, ez? Hori da, bai, aurtengoak dira oso obra ezberdinak, ekitaldian izan zen oso deigarria, ze sarituak izan ziren bai idazleak eta ilustratzailea beraien artean konparatzen zuten berai tokatutakoa, ez? Hori bai, Raquel nire kideak antolatzen du ekitaldia eta egiten du prozesua urtean zehar, eta aukeraketa hori izan zen ere horrela, ez? Eta gero izan zen oso politek guztia, begira, niri uda tokatu zain, niri uda berria,
izan zen oso polita. Eta aipatu dugun bezala, ekainaren 4 izan zen ekitaldia, eta zer moduz joan zen? Begira, ekitaldia egiten da urte oro Nafarroineza ospatuko den herrian edo inguruan. Kasu honetan, Epadezigan da Tarrabian dago, Nafarroinez antolatzen ari den ikastola, eta ekitaldia egin genuen Burlatako kulturetxean. Nik uste dut ekitaldi hau dela oso polita, hunkigarria. Idazleek eta ilustratzaileek egoten dira gogotan etortzeko, pentsa, batean bat etorri zen Alemaniatik espreski ekitaldira, eta orduan ekitaldi horretan egiten da sarrera orokor bat, dago ikastola antolatzailearen, lehendakariaren diskurso instituzional bat, egon zen Maider Nuin, gero dago nieko lehendakariaren Oie San Jorjoren diskurso bat, nik neko egiten dut, emango den oroigarriaren, astelanaren azalpen labur bat, eta gero, noski, ekitaldi guztian daude bai dantza, bai musika, kasu honetan, Epadezigan dauko abez batzat parte hartu zuen, oso abesti politekin, eta gero egon zen ere sagardantza zoragarri bat ikasleen dantza taldetik sortutakoa. Eta horretaz gain, eta da momentu oso berezia, ateratzen dira banaka sarituak izan diren idazleak eta ilustratzaileak kategoriaka, eta adin horretako ikasle batek liburua irakurri duenak eta noski eta agian botua eman duenak idazle horren alde, egiten dio galdera bat zuzenean idazleari eszenatokian, ez? Hor sortzen da oso momentu polita, ez? 4 urteko umetxo horrek galdera egiten dionean idazleari, batzuk dira oso galdera personalak, beste batzuk dira lotutakoak sortze prozesuarekin, beste batzuk dira bere inspirazio iturriekin, beste batzuk bere idazteko teknikarekin, oso galdera desberdinak, eta sortzen da hor oso momentu polita, eta hortxe, galdera bukatu ondoren da idazlearen edo ilustratzailearen erantzunarekin batera, bukatzen da saria ematen, eta egiten da argazkitxo bat historiarako. Ekitaldi honetan parte hartzen dute baita ere ordezkari desberdinek, eta esan dezakegu dela oso ekitaldi polita, mimo ondiz prestatutakoa, eta benetan konektatzen du hori, ez? Azkenean biltzen dira espazio berean, idazle desberdinak, beraien artean batzuk harremana dute, beste batzuk ez, ilustratzaile desberdinak, eta importantena elkartzen dira baita ere, liburu hori irakurri, bozkatu duten ikasleak. Orduan, hor sortzen da, irakurketaren inguruko komunitate bat, eta da oso momentu berezia. Berezia eta polita baita ere. Hori da, bai. Eta parte hartzearen aldetik, zer moduz joan da aurten? Partaidetza dago oso egonkortuta, partaidetza da oso zabala. Ia 10.000 ikaslek hartzen dute parte prozesu honetan eta bozka prozesu honetan, batzutan 15.000 ere iritsi gara. Orduan, egia da oso partaidetza zabala dela, eta guretzat oso pozgarria da, ez? Lan handia ematen duen kanpaina bada, baina gero baditu bere fruituak, ez? Eta guretzako euskarazko irakurketa sustatzea benetan garrantzitsua da, ez? Egitasmo honek hori du helburu, ez? Euskarazko irakurketa sustatzea, ez? Euskal idazleek sortu berriena dituzten liburuen irakurketa eta bozka, edo baita ere gaztelera sortuak izan diren liburuak, baina euskaratuak izan direnak, ez? Hemen ez dira bozkatzen liburu klasikoak, bozkatzen dira azkenengo 2-3 urteetan argitaratu diren liburuak, ez? Orduan, gure helburua bada, ez, sustatzea beti Txana Gorritxoren aldeko bozka, baizik eta sortu berriak diren liburuen irakurketa eta bozka, ez? Orduan, guretzat hori oso kutxuna da, ikastolontzat hori, ez, euskera eta euskal kultura sustatzea guretzat dira gure lehentasun bat, orduan irakurzaletasuna da horrekin lotutako helburu oso garrantzitsua. Eta datorren urtera begira, ez dakit zerbait aldatuko duzuen, zerbait hobetzeko dagoen? Kanpaina berez dago oso egonkortuta, ez? Sistematika berdina da. Aldatzen dena da, taldeak proposatzen dituen irakurtzaletasunako jarduerak, ez? Jarduerak hilabetero proposatzen dira, batzutan egin dira gaubelak, ikasleak egotea ikastolan denak gauean lo egiten zakuetan da irakurtzea, oso gauza desberdina sustatu dira idazleak
joatea gelara eta kontatzea bere prozesua ikasleei, oso jarduera desberdinak. Orduan, kanpaina bakoitza baditu bere jarduera propioak eta ezberdinak direnak. Baina berez, mekanismoa ze kategoria dauden, zer saritzen den, hori beti mantendu egiten da. Aldatzen denak dira, urte honetan zehar argitaratuko diren liburuak eta horiekin batera doazen ilustrazioak, horiek berriak izango dira, haudan ikasleek izango dut aukera horiek ezagutu irakurri eta bozkatzeko. Eta, bueno, ja, Josu, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan? Bueno, hemen esan dezakeguna, beti animatzen dugula bai ikasleak da bai helduak irakurtzera. Irakurtzeak konektatzen gaitu beste unibertso batzuekin, beste mundu batzuekin, ematen digu aukera bidaia egiteko, amets egiteko mundu ezberdinetara, eta baita ere konektatzen gaitu gizartean dauden gaiekin, zer haur eta literatura izan arren, planteatzen diren gaiak ez dira txorakeriak, ez? Hor, aipatzen da jazarpenaren gaia, aipatzen dira ametsak, tratu onak, zaintzak. Orduan, nik uste dut irakurtzeak ateak irekitzen dizkigula, gure burua ireki egiten duela, prestatu egiten duela, orduan, gure azkeneko mezu bezala hori, ez? Importantea dela irakurtzea, eta animatzen ditugu ikasleak eta helduak gozatzera literaturarekin, eta literatura horren, ez dakit nolabait, lagungarri den ilustrazioekin ere. Bueno, Josu, zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta proiektu polita gurekin partekatzeagatik. Eskerrik asko zuei beti bihotzez.